Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Egunon, ongi etorri hau podcastera, Google Ads Ima Ibañez, Arrati Fernandez, Irene Bera eta Leire Ferran gara, askatasuna BHI lehenengoko batxiergoko ikasleak. Eskerrak eman nahi dizkiogu Gurutik taldeari haien abestia zirkuluko ibilkaria erabiltzeko baimena emateagatik. Iruditu zaigu aukeratu dugun abestiak gure gaiari erreferentza egiten diola. Zirkulu baten gainean ibiltzeari buruz hitz egiten duelako eta hori presio estetikoekin lotzen dugulako. Zuei entzuleo gustatzen zaizue? Hau podcasteko saio honetan presio estetikoei buruzko gaia jorratuko dugu. Hautsak arrotzen dituen gai bat da. Estetikari betidanik garrantzi handia eman zaio, momentuko ereduetan kabitzen ez bazara, jendeak baztertua sentiarazten zaituelako. Estetika gaiaren araberakoa da, adibidez antzinean jaio izango bazina, lodia egotea ongi ikusita egongo zatekeen. Gaur egun ikusgarritasun gehiago emango baliogu, ez genituzke sare sozialekin hainbeste arazo izango. Zenbat pertsona sentitu dira ezberdinak gaur egungo sozietateko prototipoa ez dutelako jarraitzen edo ez dutelako betetzen? Gaurkoan gazteen duten garrantzia eta ondorioak aipatuko ditugu. Gure ustez, gaur egun behar den garrantzia baino gehiago ematen zaio presio estetikoei, adibidez lodifobia. Izan ere, gazteei eragiten die gehien bat eta horrek haien bizitza baldintzatzen du gaixotasun mentalak zein fisikoak eragiten dituelako. Esaterako, TCA, antsietatea, depresioa eta bar. Beraz, presio estetikoak sofritzen dituztenei zerbait esango bagenie, horretaz gehiagi ez kezkatzeko esango genieke. Askotan, sare sozialetan ikusitakoaren ondorioz gure izaera aldatzen saiatzen gara, gizatearekin bat egiteko. Azken finean, ezberdinak izango bagina, ginateke sozietatearen estandaretan sartuko. Laburbilduz, presio estetikoei nagusitasun oso handia eman izan zaie betidanik, naiz eta orain egoera aldatzen saiatzen ari garen. Nik atze irakurritako artikulu batean, Arazelik testigantza programan eman zuen emakume bat bere esperientzia azaltzen zuen. Arazeli denbora tarte gutxian 40 neurriko arropa izatetik 60 izatera pasatu zen. Berak azaltzen zuen jendeak ez ziola komentario txarrik egiten aurrez aurre zeudenean, baina egia dela sare sozialetatik jendea gaiztoagoa dela. Medikuek ere komentario atseginak egiten dizkiete bere egoeran dauden pertsonei. Bestalde, aipatzen du arropa erosteko zailtasunak zituela. Izan ere, denda fisikoetan neurri handiko arropa gutxiago dago eta horregatik internetetik erosten zuen naiz eta oso garestia izan. Zurekin bat dator, horrez gain, badaude zailtasun asko jantzeko momentuan neurri aproposa aurkitzeko. Normalean, denda ohikoetan gorputz mota batzuetan soili zentratzen dira, esaterako 34 neurritik 44 gutxi gora bera. Honekin esan nahi dudana da, neurri txikiko edo handiagoko pertsonek zailtasun handiak izaten dituztela arropak aurkitzeko moduan. Hori dela eta, haien neurrikoa ez den arropa olein bidez erosten dute, eta oso garestia da. Hori guztia ikusita, uste dut dendak neurri barietate zabalagoa izan beharko luketela pertsona guztien gustuak asetzeko. Nire ustez, hainbat faktore egon daitezke denbora tarte gutxian loditzearekin lotuta daudenak. Adibidez, antsietatea edo gaixotasun mentalak orokorrean. Gaixotasun fisikoak eragin aldizutenak kirola egin ezin izatea edota fluidoen atxikipena izatea. Zurekin ados nago. Gainera, gorputz aldaketa horiekin edo soilik gorputz mota bat izateagatik, komentario txarra jaso aldituzu. Egia da pertsona gutxi daudela zure aurpegira esaten dituztenak komentario horiek. Normalean, sare sozialetatik jasotzen dira. Hobea izango litzateke pertsonak dituzten komentario txarrak haientzak gordetzea eta ez besteen atzetik gaizkitze egitea. Bestalde, beste garrantzitsu bat nire ustez, gaur aipatu beharko genukena izango litzateke medikoen artean dagoen zehaztasun falta eta klasismoa. Esaterako, gertutik bizitako esperientzia batetan oinarrituta medikoek gaixotasunak edo osasun arazoak lotzen dituzte loditasunarekin. Honek ekartzen duen arazoa da lodia bazara, gaixotasun bat baduzu, medikoek ez dute beste arazoi
posiblerik kontsideratuko. Hau da, gehienetan loditasunari errua botako diote. Beraz, zeharazu duzun ez jakitea ongi ez sendatzea dakar. Nik beste egunean irakurritako artikuluan, elikadura portaera eta sare sozialei buruz hitz egiten zen. Hor, azaltzen zen gero eta ohikoagoak direla elikadura jokabidearen nahasmendu kasuak. Gaixotasun hauek autopertzepzio distorsioa eta beldurra eragiten dute. Hau da, gure burua errealitatean ezen bezala ikustea eta, adibidez, kalera ateratzeko beldurra izatea. Gazteek sare sozialak ispilu bezala erabiltzen dituzte. Hauek gauza edo egoera irrealak erakusten dizkiete eta horrek haien eguneroko bizitzan eragiten du. Gero eta Instagram kontu gehiago daude egoera hau sustatzen dutena. Fisikoari edo elikadurari buruzko informazio faltsua edo desegokia ematen dute. Mai Etxeberria dietista eta nutrizionistak, adibidez, korrontearen aurka doala adierazten du. Bestelako elikadura ereduak ikusgarri egiten ditu, sare sozialen bidez eta haien kontra doazen diskurtsoak salatzen ditu. Honen aurrean, gazteok erreferenteak bilatzen ditugula adierazten du Maiek. Erreferente hauek negatibak baldin badira, gure egoera okertu daiteke. Izan ere, esaten du kontziente izan behar garela nori jarraitzen diogun eta pertsona horrek nola sentiarazten gaituen. Nire ustez, gai hau lantzea oso garrantzitsua da. Izan ere, gazteoi asko eragiten digun gaia da. Elikadurari buruzko informazioa bilatzerakoan aurkitzen ditugun kontuak ez dira guztiz fidagarriak eta informazio nahasia ematen dute. Horregatik, gazteok janariarekin arazo larriak izatera ailegatzen gara. Zurekin ados nago Olatz. Sare sozialetan aurkitzen dugun informazioari geroz eta garrantzi handiagoa ematen diogu, kontuan hartu gabe informazio hori edozeinek zabaldu dezakeela. Hori da, artikulak azaltzen duen bezala, influentzierretan oinarritzen gara eta hauek erreferente bezala erabiltzen ditugu. Ez dugu kontuan hartzen pertsona horrek nola sentiarazten gaituen eta nahi gabe haien ideiak gurekin bat etortzen ez badira ere, gure pentsamenduak baztertzen ditugu haiekin bat egiteko. Gainera askotan gertatzen da, influencerrek benetan gertatzen ez diren gauzak edo egoerak aipatzen dituztela diru gehiago lortzeko. Adibidez, kosmetika produktuak saltzen dituzte diru mordo baten truke, baina hauek ez dute benetan funtzionatzen. Bai, adibidez, zimurren aurkako krema bat saltzen dute hilabete batean azala ongi geratuko zaizula esanez. Errealitatean, hori ez denean gertatzen gu haserretzen gara eta haiekin konparatzen gara. Kontuan hartu gabe bakoitzak azal mota ezberdina daukala eta bakoitzaren gorputzak ezberdin funtzionatzen duela. Guztiz ados nago zuekin, neskak. Gainera, aipatuko nuke Mai Etxeberriak egindako lana oso garrantzitsua iruditzen zaidalako gai faltsu honen inguruan salaketak egitea eta gazteei informazio egokia helarazten saiatzea. Honen harira, Ima eta biok artikulu bat irakurri genuen gazteen informazio faltaren inguruan eta honek ekartzen dizkien arazoa, adibidez gimnasioan kirola egiten hasten direnean. Bai, pisu gehiagi duen altera izeneko berrian adierazten du geroz eta nerabe gehiago ari direla fitness entrenamenduak egiten inolako prestakuntza eta teknikarik gabe. Hori kezka sortzen ari da kaltelarriak ekarri ditzakelako. Haien itxura eraldatzeko asmoarekin joaten dira gimnasiora eta emaitzak azkarrigi ikusten nahi dituztenek izugarrikeriak egiten dituzte eta proteinak hartzen dituzte. Pazientziarik gabe jokatzeagatik. Pentsaera horrekin ez dute ongi bukatuko. Gorputza aldatzeak denbora behar duelako. Arazo nabarmenena, sare sozialak izango lirateke gaur egungo influencerrengatik. Haiek entrenamendu lan desegokiak saltzen dituzte diru kantitate izugarri baten truke, nerabeen nahiak nolabait asetzeko. Egia da, ni gimnasiora joaten naizenean, adin gutxiko nerabe askok egiten dituzten izugarrikeriak ikusten ditut. Askok gimnasioa behar bat bezala ikusten dute, uste dutelako beharrezkoa dela oso indartsu egotea. Ez diote haien osasunari edo haien gorputz motari erreparatzen, informazio okerrarekin entrenatzen dutelako. Nire ustez, entrenatzaile pertsonal bat izatea egokiena da kaso hauetan, edo gutxienez informazio bilaketa bat egotea fisikoa aldatzeko prozesua hasi baino lehen. Horrela, gutxienez gure gorputzari egokituak diren ariketak egingo ditugu, gure gorputzak kaltetu gabe. Bai, oso ideia ona da Arrate. Entrenatzaile pertsonal bat zure gorputzari egokituta dauden ariketak bilatzen lagundu dezake. Askotan ikusi dezakegu nola influencerrak gorputz perfektua erakusten duten, eta hori ez da bat ere egia. Izan ere, kontutan izan behar dugu bakoitzaren kondizio fisikoa eta egoera. Gorputz guztiak diren bezala maite behar ditugulako, eta bakoitza den bezala onartu behar dugulako, presio estetikoa kontuan hartu gabe. Oso interesgarriak iruditzen zaizki zuen ideiak. Artikuluan zera era aipatzen zuten. Hainbat kiroldi egiten 16 urtetik berakoek sarrera debekatuta daukatela.
Hauetan, monitoreak daude makinekin laguntzeko eta lesioak ekideteko, baina nerabeek ez diete laguntzarik eskatzen. Oso baliabide onak iruditzen zait monitoreak erabiltzea. Modu horretan ikasteko aukera daukagu, baina beti modu egokian eta arazo hauek ekidinez. Beraz, badakizue, kirola egitea ongi dago, baina neurri egokian, bakoitzaren ezaugarrietan erreparatuz beti. Gogoan izan, fisiko mota guztiak politak direla eta interneten ikusten duguna ez dela beti guztiz fidagarria. Elkar maite dezagun aurreiritzirik gabe eta gure burua den bezalakoa onartuz. Hau izan da guztia, espero dugu gustatu izana. Mila esker entzuteagatik eta hurrengo saioan beste gai bati buruz ariko gara. Agur! Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!